dezagun guztia, segundu erdi batez, zarata honen erdian ez da ezer entzuten, zenbat inertzia, zenbat sasirautzaie, nik bihotzetik abesten asmatzea bakarrik nahi dut. Izan nuen olako sorkuntzako blokeo bat, buruari bueltaka eta erantzunik aurkitu gabe, ez? Eta batez ere kanturik aurkitu gabe, eta egun baten etxean bilatu gabe inolaz ere, jarri nintzen nire alabarekin pianoa jotzen, orduan izango zituen nire alaba, 9 hilabete edo, begirada berezi bat eskaini zidan eta alkar begiratu genuen, ohikotasunean gertatzen diren momentu magiko horiek, ez? Denak gelditzen dela eta esan dezula, wow. Zure begi horiek, nire munduan kaskora jartzen dute, ekaitzik bortitzen etorrita ere, esperantza eta babesgune. Itota bizi gara askotan eta abiadura azkarrean goaz, baina noizean behin gelditu behar gara batez ere alboan dugun jende zoragarria ikusteko hor daudela eta ikusteko hori privilegio handi bat dela, eta azken finean da nik alabari eskaini diotan kantu bat, zure begi horiek esaten duanean, nire alabaren begiak dira, ireki zizkidalako begiak batez ere konposatzera bihotzetik. Ari nintzen asko buruan bueltaka gauzei eta orduan ulertu nuen ez nuela abestirik egin behar jendearentzat, baizik eta niretzat egin behar nituen kantuak eta nik gustora gelditu behar nuela kantuekin eta batez ere bihotzak esaten zidanari jarraitu behar niola. Hortzimugak begietan, urruako gau baten, gure drama guztiak ez ziren horren beste, abiadura bizian goazun erikune, nire kantu guztiak zure neurrira sorturik daude. Le dije a la orquesta, pensad que esto es un recuerdo de algo que quizá no ha pasado. El arreglo además es bastante arriesgado porque tiene a los instrumentos más graves de la orquesta, que son la tuba, el trombón bajo y el contrafagot, tocando en el registro más grave, pero tocando muy suave. Entonces se crea una magia, como una paz, una calma, que no esperaba que pudiéramos transmitir también esa idea que a mí me había llegado de la canción de Bulego. Gehiegin pentsatzen dugu zer pentsatuko duten, lehen aldi gehienak aspaldi joan ziren arren, berriz entzun nahi ditut betiko kantu haiek, izarrei begira orduek egan aldegin arte. Eta nik uste dut baduela faktore bat sozialari dagokionez, hori ez, beken horrelako kontzertuak bizitzea betirako esperientzia bada, azkenean gauza horiek gero betirako gelditzen dira oroimenean ez, eta nik uste dut komunitate sentsazio hori asko potentziatzen dela eta bereziki euskal musika erdigunean dagoenean, eta polita da belaunaldi desberdin asko bizikidetza baten dauden Euskal Herrian, baina behar bada panorama desberdin askotan mugitzen dira eta hura bere bideanen danak bat egiten dute, ez? Noiz hasi ginen, bihotzak dionari uko egiten, balkoen edertasuna, barrurako gordetzen. Egin dut abesti bat eta Fernando Velázquezek arreglatu egin du ez, eta gero Bilboko Orkestra Sinfonikoa jo du, beken ez dakiz 10.000 pertsonaren aurrean eske. Ohitzen ari gara hau gauza normal bat izatera guretzat, baina ez da inondik inora ere gauza normal bat, ez? Zure begi horiek nire munduan kaskora jartzen dute. Aurrian ikusiko gara, beken ekitaldi izugarria izango da, eta prestatu, dantza egiteko, negar egiteko, parre egiteko, eta batez ere egun zoragarriatzuk pasatzeko. Zure begi horiek nire munduan